Ondo, Gloria. Baldakizu zer den Euspot? Ez dakizula? Euspot, euskarazko spot lehiaketa bat da, non ikusentzunezko baten bitartez mezu bat transmititu behar den. Lan hauek gehienez 30 segundu iraun dezakete, eta urtero gai berri bat hautatzen da. Aurtengo gaia familia nekazaritza da. Helburua, gazteak eta batez ere emakumeak landaremura gerturatzea. Sari ugari daude, beraz parte hartu. Badakigu, irudimen handia daukazula eta hori da lehiaketa honen gakoa. Material profesionala ez izateak ez du garrantzirik. Ideia on batetik abiatuz gero, mobilarekin grabatuta editatuta ere emaitza bikainak lortu daitezke. Gainera izan kontutan, aurten, horizontalean eta vertikalean sortzeko aukera dagoela. Ez daukazu aitzakiarik eta asko daukazu irabazteko. Sorte hon eta ideia honenek irabazi dezatela. Eman azu zure aurpegi honena, eustakia. Hori da.